Oinarrizko bizi euskarria biziraupen kateko lehen 3 katemailek osatzen dute. Gogoratu zenbat eta lehenago hasi orduan eta arraskatarako aukera gehiago izanen ditugula. Garrantzitsua 4. minutu baino lehen hortik aurrera garuna kaltetzen hasten da. Oinarrizko bihotz biriketako bizkortzeari dagokionez, bularreko haurraz urte batetik beherakoak eta haurrak urte batetik pubertarora arte bereizi behar ditugu. Oinarrizko bihotz biriketako bizkortze pediatrikoaren jarduketa sekuentzia helduekin egiten denaren oso antzekoa da. Funtsezko aldea da bularreko haurrekin eta haurrekin aireztapen maniobrek garrantzi handiagoa hartzen dutela. Bihotz eta arnaz gelditze batera eramaten dituzten arrazoiak helduenez bestelakoak baitira. Bularreko haurrengan eta haurrengan arrazoi horiek arnazketakoak izaten dira eta helduengan aldiz gelditzeen oso handi batek bihotz jatorria du. Konorterik gabe dagoen haurtxo edo haur bat topatzen badugu. Jarduketa sekuentziaren lehen urratsa da konorterik gabe dagoen egiaztatzea. Estimulatuz edo garrasi eginez eta ahal bada gertu dagoen norbaiti laguntza eskatuko diogu. Ez badigu erantzuten, aire bidea irekiko dugu kokoskopeta maniobra eginez, helduekin bezala. Bularreko haurren kasuan kontuan izan behar da burua gehiegi luzatzen bada aire bidea busa daitekeela. Bularreko haurrek lepoa lazoa eta aire bidearen kalibrea txikia baitute, hoberena burua posizio neutro batean mantentzea da. Behin aire bidea irekita, egiaztatuko dugu haurrak arnaza hartzen duen, ikusi, entzun eta sentitu maniobra eginen dugu. Mugimendu torazikoak ikusi, arnaz oinoak entzun eta arnazketa gure masaian sentituko dugu. Maniobra honekin haurrak arnaza hartzen duela egiaztatzen badugu. Saiheskako segurtasun jarreran ipiniko dugu. Maniobra helduekin bezala egiten da. Bularreko haur txikien kasuan saiheska jarriko ditugu eta guk helduko diegu burua. Haurrak arnaza hartzen ez duela egiaztatzen badugu, 5 aireztapen eginen ditugu eta bakarrik ez bagaude norbaiti bat bira dei dezala aginduko diogu. Alde garrantzitsua helduen sekuentziarekin, bihotz masajea hasi baino lehen 5 aireztapen eginen ditugu. Bakarrik bagaude 5 aireztapen eginen ditugu eta ondoren masajea eta bizkortze lanean minuto bat eman ondoren bat bira deituko dugu. Aireztapen maniobrak bularreko haurren kasuan ahotik aho sudurrera egin behar dira eta haurren kasuan ahotik ahora helduekin bezala. Une oro eraginkorrak diren egiaztatu behar da, torazak gorantz egiten duen begiratuz. Ez badira eraginkorrak aire bidea ongi irekia dagoen egiaztuta beharko dugu eta beharrezkoa izanez gero posizioa zuzendu. 5 aireztapenak egin ondoren, bizi seinalerik dagoen egiaztatuko dugu, mugimendua, estula, arnazketa eta bar. Ez bada bizi seinalerik bihotz masajea hasiko dugu, eta araruntek 32 maiztasunarekin eta osasungintza langileek 15 maiztasunarekin. Beren kargu haurrak dituzten langile kasuan 15 maiztasuna gomendatzen da. Bihotz masajea modu batean edo bestean eginen dugu adinaren arabera. Bularreko haurren kasuan esku bateko atzekin bularrezurraren eren distala bilatuko dugu eta bertan 2. eta 3. atzak soilik ipiniko ditugu. Atz horiek bularrezurrarekiko perpendikularrak daudela eginen ditugu konpresioiak. Beste eskua kopetan jarriko dugu burua posizio neutroan mantendu eta aire bidea busa dadin saiesteko. Bularreko haurrekin erabiltzen den beste teknika bat da, 2 eskuak toraza bezarkatuz kokatzea. Erpuruak bularrezurraren gainean daudala,
titibururen arteko lerroaren azpian. Teknika hau oso erabilgarria da bi suspensaile daudenean. Masajea egiten dugun bitartean beste personak aire bidea irekita manten baitezake. Haurren kasuan esku bat bularrezurraren eren distalean ipiniko dugu eta konpresioak besoa luzatuta eta bularrezurrarekiko perpendikulara dagoela eginen ditugu.